eta ongi etorriak saio berri batera gaur urriak 21 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Arantziadi Zientzia Elkartetik datorren Maite Lasorekin egongo gara. Elkarteak 75 urte betetzen ditu aurten eta ibilbidearen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1512 urtean, Monjolose herri baxenafarra erre zuten soldadu gaztelarrek. Urte batzuk geroago, 1914ean, Pierre Etxeberri Izpurarra fusilatu zuen Frantziako armadak, lehenengo mundu gerran desertatzea egotzita. Egun berean, baina 1928an bere semeari kalean euskaraz Jontxu deitzeagatik 500 pezetako izuna. Eta bukatzeko, 1967an Vietnamgo gerraren aurkako ekintzaileek Pentagono kanpoan exortzismo saioa egin zuten Ameriketako Estatu Batuetan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, Arrosadiako liburutegian arratsaldeko 6etan ipuin kontaketa egongo da Maitane Perezekin. Ipuinak eta ipuinak eta ipuinak eta ipuinak. Ordubetez, Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. Ipuinak, ipuinak eta ipuin gehiago, gelditu gabe. Asteazkenean, alde batetik, postdatarik gabeko gutunak izeneko antzerkia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan, antzerkiaroa ekimenaren baitan. Postdatarik gabeko gutunak Kepa Errastik idatzitako bakarrizketa partekatua da, xake produkzioak ekoitzuta. Mikelek 5 urte eman ditu preso eta ordubete geratzen zaio bizimodu berri bat hasteko. Ordubete hori postdatarik gabeko gutunak bidali dizkion pertsona ezezagun bati eskainiko dio. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrerak dagoeneko eskuragarri daude. Beste alde batetik Venezuela Setiopean izeneko hitzaldia egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Arratsaldeko 7:00 Euskaldunon biltokin Venezuela Setiopean hitzaldia antolatu du Txantreako Euskaldunon biltokik. Iñaki eta Joren eskutik izango da hitzaldia, eta gaur egungo egoera ulertzeko gakoen inguruan arituko da. Ostegunean, Labea bakarrizketa probalekua bertso saioa egongo da Labagunean, Iruñean. Labea izanen da urriaren 24an arratsaldeko 7:00 Laban ohi bezala. Daniel Pascual, Asier Galarza, Aiora Esperantza eta Michel Martínez dira oraingoan bakarrizketan arituko direnak. Txisteak probatuko dira, agian baten bat errepikatua egongo da ere, baina gehienak berriak izango dira. Ostiralean, alde batetik, Katakrakeko irakurle taldeak detaile xume bat liburua izango du aztergai. 1948ko Arabiar-Israeldar gerran zehar 700.000 palestinar baino gehiago izan ziren beren etxetik egotziak. Zenbat hamarkada geroago, 21. mendearen hasieran, emakume palestinar batek gertakari horri buruz artikulu batekin egin du topo, eta arekin lotutako detaile xume batekin obsesionaturik bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Irakurle taldean Adania Sibili idazlearen detaile xume bat aztertuko dute arratsaldeko 7etan Katakraken. Beste alde batetik, emakume baten borroka eta metamorfosia izeneko antzerkia egongo da ikusgai Altsasuko Lortia kulturetxean. Eneko Sagardoi protagonista duen antzezlanean seme baten eta haren amaren arteko elkarrizketa entzuten dugu. Euren arteko harremana sendatzea eta hainbat gauza aitortzea helburu du obrak, eta Eduard Louisen eleberriaren egokitzapena da. Arratsaldeko 7:00 abiatuko da emanaldia. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Gainera, Untaz eta Hartaz kontzertua egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Untaz eta Hartaz musika emanaldia Joseba Sarrionendia eta Ruper Ordorikaren eskutik. Emanaldi berezia egingo dute biek Nafarroako Antzerki Eskolan, karrikirik antolatuta.
Arratsaldeko 7:00 hasiko da emanaldia eta sarrerak 15 euroan eros daitezke. Azkenik, Dudem izeneko gastro showa egongo da geltokin. Einaut Zubizarreta biolontxelista gazteak munduko txoko ezberdinetako musika tradizionaletan jarri du fokua. Musika eta dantza ikuskizun honetan moruren bidaia kontatzen da. Zerk eraman zuen moru bere sorterria utzi eta bizi berri baten bila joatera? Gaueko 9:00 izango da. Kontsultatu menua eta izena eman. Larunbatean, batetik Ene Kantak bisonte mastodontearen bila ikuskizuna egingo da Atarrabiako kulturetxean. Suaren inguruan lo ondoren jeiki dira. Taldea prest dago Eizara joateko. Oraingoan bai, oraingoan harrapatuko dute bisontea. Isiltasuna nagusi taldean doaz. Denak erne bisonteari so. Prest daude, geziak bizkarretik hartu, harrapatu ote dute bisonte mastodontea? Harrapatuko ote dute bisonte mastodontea? Hala bisonte mastodonteak harrapatuko ditu 5 lagunak. Arratsaldeko 4:00 izango da lehenengo emanaldia, eta bigarrena 6:00. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Bestetik Sandurzelaiko Zibiboxean Obidio Bidaiaria izeneko txontxongilo eta musika emanaldia egongo da. Obidiok olerkari eta bidaiari nekaezinak inongo lurraldera joan nahi du, eta horretarako goizeko 7:00 espresoa hartu behar du. Trentzainak ordea ezin du ulertu zergatik inork sentitzen duen mundua ezagutzeko bulkada hori, eta Obidiori tren horretan igotzea eragotzi nahiko dio. Obidioren errespetuak eta ulerkuntzak eraginik adiskide berri bat eginen du. Ikuskizun dibertigarri eta zirraragarria, aktoreen lana, txontxongilo antzerkia eta zuzeneko musika uztartuz. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen argazki nagusian, milaka lagun bildu ziren atzo Zangotzan ospatu zen Nafarroa Oñezen, eguraldi ona lagun. Honen titularrean, Oñez jendetsua. Milaka lagun bildu dira Zangotzan euskararen aldeko festan. Zangotzako ikastolak auzolanaren garrantzia eta Nafarroako periferiako ikastolen lana azpimarratu zituen. Atarrabiako Paz de Ziganda ikastolak hartu du lekukoa eta 2025ko Nafarroa Oñez antolatuko du. Beheko berrietan, alde batetik 58.000 nafarrek baino gehiago diru sarrerak aitortu dituzte etxebizitzak edo lokalak alokatzeagatik. Beste alde batetik jaiotzak baino 27 gehiago izan dira Nafarroan. Jarraian, Junsek bere lidergoa eta estrategia diseinatzeko kongresua egingo du. Azkenik, idazle eta filosofoa den Santiago Albaren argazkia dugu. Honen hitzetan, Israelek Palestinari eginako genozidioak ondorioak ditu mundu osoan. Diario de Navarraren titular nagusian, Europako funtsen 24% baino ez dira zuzeneko laguntzak Nafarroako enpresentzat. Erakunde publikoak diruaren 76%arekin hartzaile nagusiak dira. Argazki nagusian, adituak eta zaleak bildu ziren atzo Larraintzarren, Ultzaman, ospatutako 13. onjo egunean. Onjoak eta perretxikoak erabetasunez. Espezie asko baina ale gutxi, Nafarroan eguraldiak markatutako denboraldian. Eskuineko berrietan, alde batetik poliziak beren etxeetara laguntzen ari dira jai guneetan. Poliziak beren etxeetara laguntzen ari dira jai gauetan. Beste alde batetik, milaka lagunek hauteskunde deialdia eskatu dute Madrilen. Jarraian, Kuneko pediatra den Jose Manuel Morenoren hitzetan, ez dira aurrak janariarekin saritu edo zigortu behar. Goiko berrietan, ezkerrekoan, Nafarroa Oñezek euskara aldarrikatu du Zangotzan. Eskuinekoan, berriz, osasunak gobernuarekin duen fronte hirukoitza. Gararen titular nagusian, Nasubinsako zuzendari kudeatzailea den Javier Buroren hitzetan, alokairu soziala bakarrik ez egotea suspertzeko unea da. Enpresak dituen zereginak azaltzen ditu, hala nola etxebizitza eskaintza diversifikatzea, alokairu sozialetik hasi eta alokairu eskuragarriagoak sustatzeko beste modalitate batzuetara arte. Argazki nagusian, atzo, Zangotzan ospatu zen Nafarroako Oñeza dugu. Titularrean euskarari eta auzolanari balioa erantsi diete Zangotzan. Goiko berrian arrazakeriaren aurkako ekimenak erregistratu ditu EH Bilduk. Erdiko berrietan, alde batetik, drogen kontsumoa normalizatu eta zabaldu da.
Beste alde batetik txorien eta tximeleten atzetik ibiltzeko arantzariko gida txikiak. Bukatzeko, Israelek Hizbularen posizioak bombardatu ditu Libanon. Euskal Herria irratiaren titular nagusian askotariko Nafarroa oinez izan da zangotzakoa. Kiro paregabea sortu zuten milaka euskaltzalek atzo piztu goiburua zuen ikastolen aldeko jaialdian. Eguraldia lagun izan zuten, festaz gozatzera hurbildu zirenek. Musika, dantza, erraldoiak, puzgarriak eta edonorentzako gozagarri diren ikuskizunak nagusitu ziren zangotzan. Heldu den urtean Padeziganda Iruñeko ikastolak antolatuko du besta. Eskuineko berrietan, goikoan, gaztetxeak bat eginda. Euskal Herriko gaztetxeen eta gazte asanbladen topaketak egin dituzte gaur Leitzan eta Euskal Herriko txoko guztietako 40 gaztetxe eta gazte asanblada baino gehiagotako kide ugari bildu dira. Behekoan Padeziganda ikastolak hartu du lekukoa. 3. aldiz antolatuko du Atarrabiako ikastolak Nafarroa oinez jaia. 1981 izan zuen lehena, eta 2010an bigarrena. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Maite Lasorekin egongo gara, Arantzadi Zientzia Elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Zuek ondo. Zer? Zuek ondo. Bai, oso ondo, bai. Eraztuntze bulegoak 75 urte bete ditu, ezta? Bai, hori da. 75. urte hurrena ospatzen ari gara urte honetan. Eta, zertan datza hau? Eraztunketa zientifikoa da teknika bat hegaztiak ikertzeko, eta egiten duguna da hegaztiak hartu eta markatu egiten ditugu eraztun metaliko baten bitartez, eraztun hori hankean jartzen zaio, eta azkenean eraztun horre dauka kodigo alfanumeriko bat, dala individuala hegazti bakoitzantzako, eta da azkenengo pixkat jendeak ulertzeko nan zenbaki bat bezala edo kotxeko matrikula bat bezala. Ez daudela bi zenbaki berdin mundu osoan. Eta hortan dantza eraztunketak. Eta zergatik sortu zenuten bulego hau? Ze beharrarekin edo ze helbururekin? Bai, da oso teknika eta tresna ona hegaztien gauza aspektu pilo bat ikertzeko, bai mugimenduak, bai beraien populazioak, azken finean kontserbaziorako eta gestiorako, eta orduan da teknika bat oso erraza merkea eta hasi zen orain dela 80-90 urte Europa mailan teknika hau erabiltzen, eta ja Arantzadiko eraztulak hasi ziren orain dela 75 urte estatu mailan tresna hau martxan jartzen. Beraz horregatik eta estatu mailan ez zegoen horrelako bulegorik, ze beraiek izan zian lehenengoak eraztundu zutenak estatu mailan, eta orduan bulego hori sortu zen, eta hori damakizkigu 75 urte gelditu gabe lanean eraztunketa bulegoan. Eta nolako bilakaera izan du honek urte hauetan zehar? Bilakara handia izan du, ze garai batean, orain dela 75 urte, adibidez eraztunak banan-banan egiten zituzten, beraiek zeukatzen trokalatzeko makina bat, eta banan-banan joaten ziren zenbakiak grabatzen eraztun horretan, eta gaur egun hori adibidez zuzenean zenbakituta erosten dira eraztunak. Eta gainera garai horietan, beraiek izan ziren lehena juntzinanak doinanara adibidez eraztuna jartzea. Eta gaur egun adiez eraztunketa oso zabalduta dago, beraz, bilakara handia izan du. Eta esan beharra dago, teknika hau egiten dutena bolondresa gehala, voluntarioa gehala bai, eta orduan bilakara hori ere ikusi da urte hauetan zehar. Eta nolako garrantzia dauka erantzunketak? Eraztunketak hori, esan dudan bezala, ezinbestekoa da hegaztien aspektu asko ikertzeko, ze egiten diguna da, marka hori jartzean, individualizatu egiten ditugu, orduan badakigu, hegazti bat mugitzen bada hemendik beste leku batera, badakigu hegazti berdina dela, eta hori, biologian aldetik eta kontserbazioaren aldetik, ikerketa asko horrela eramateko teknika beharrezkoa da. Eta hegaztiari non jartzen zaio zenbaketa hori?
Zenbaketa hankean jartzen zaio, daukat pelutxe bat erakusteko, ze ibiltze deu, hau da gure kaioa, ibiltze deu tailerretan jendeak pixkat ideia egiteko, eta hau da eraztun metalikoa. Eta jartzen zaio hankean. Ez zaio ezer pasatzen, eta ez dio molestatzen izango zangoa gure eraztun bat bezala jartzen duguna, eta hemen grabatuta dauka bere kodigo alfanumeriko hori. Beraz, hegaztiari markatzen zaio, eta hor gelitzen zaio betirako, baino bera ez da enteratzen. Osea, ez dio minik egiten animaliari, ez? Ez, asko galdetzen digute ere, eta gero hanka azte balin bazaio, baino hanka hori ez da inoiz azten, bizitzan zehar. Beti tamaino berdina dauka, jaiotzen direnean pixka bat potologa daukate, baino pixka bat azita dagoelako, eta gero ja bizitzan zehar hanka hori tamaino berdina dauka, diametro berdina, orduan horregatik jarri dezakegun teknika bat da, zango litzateke hemen. Bestela, hazi egingo baitzan, ezingo genuke eraztunak hor jarri, noski. Eta eraztunak jartzeko, nola moldatzen zarete hegaztiak harrapatzeko, gero zenbat denboran izaten duzue eraztuna jartzeko? Bai, hori, azkenean hegaztiak eraztuntzeko, hegaztiak hartu egiten ditugu, eta legez, daukagu lege bat, ezin ditugula fauna salvajea eta ezin dugu hartu, baina gu daukagu baimen berezi bat, administrazioaren baimena, eta baimen hori lortzeko, eraztundu ahal izateko, daukagure gutxienez 2 urteko formakuntza, iten dugula juten beste eraztunle batzukin, da hori ikasten jutegea teknika, nola harrapatu, nola manejatu ondo, ze azkenean ikertu nahi duguna da hegaztien bizitza, orduan hegaztiari ez diogu ezer egiten teknika honekin, orduan hori ikasteko denbora behar da. Eta gero gainera azterketa bat egiten dugu, eta behin azterketa hori gaindituta, proiektu zientifiko batekin, eta administrazioaren baimenarekin, daukagu aukera eraztuntzeko, eta proiektu ezberdinetan parte hartzeko. Eta gutxi gora bera, zenbat kostatzen zaizue prozesu hori? Ikasteko prozesua gutxienez 2 urte. Nola voluntarioa gehan, egia da jende batzuk igual formakuntza luzatzen dutela, baina 2 urtetan egiten dugu formakuntza, ze gainera gu hegazti harrapatzen dugunean aprobetxatzen dugu datu ezberdinak hartzeko, eta behin eraztuna jarrita, behiatzen dugu ere zenbat urte dauzkan, noiz jaio dan, eta hori dena ikusten dugu lumaiarekin, hegaztiaren egoarekin eta beste aspektu ezberdinekin, orduan 2 urte hauek da azken finean informazio hori jakin ahal izateko eta hartzen ditugun datuak zientifikoki baliagarriak izateko. Eta hegaztien aldetik, hegazti konkretu batzuk bilatzen dituzue, denetarik, perimetro konkretu batean? Ez, denetarik, Arantzadiko eraztun bulegoa estatu mailan lan egiten dugu, Arantzadiko eraztuna daude bai Kanarietan eta bai Balearretatik hasita estatu mailan, eta eraztunketa hau nola, esan dudan bezala, tresna erramienta bat denez hegaztiak ikertzeko, beti atzean proiektu zientifikoak daude. Orduan, ni nahi balin badetu ikertu espezie jakin bat, orduan behiratu beharko dut proiektu horretan nun nahi dudan ikertu hegazti hori, ondoren administrazioari baimena eskatuko diot, eta ondoren jarriko naiz eraztuntzen. Beraz, prozesua da pixkat, proiektu zientifiko baten prozesua. Eta adibidez, nik nahi dudana ikertu, beste teknika batez posible balin bada egin, eraztunketa orduan ez dugu egiten. Orduan da, jendeak ulertzeko pixka dela, ikertzeko tresna bat, erramienta bat, eta denen artean aspektu ezberdinak ikertzen ditugu. Eta estatu mailan hau egiten duzuen elkarte bakarra zarete? Bai, estatu guztian gauden eraztunketa bulego zaharrena da, eta urte guzti hauetan egon garenak egiten, eta daude voluntario asko leku ezberdinetan gure eraztunekin eta eraztunketa bulegoaren zerbitzuarekin lan egiten dutenak. Gutxi gora bera 600 bat eraztunle daude, eta bertan daude bai ikerlariak, bai voluntarioak, adibidez Doñanakoak ere gure eraztunekin lan egiten dute, Katalanak ere, izan dudan bezala Kanarietan, Balearretan, beraz, hori bai, Arantzadiko eraztuna daude estatu mailan. Osea, ez zaizu gertatu hegazti bat harrapatzea eta batean beste elkarte bateko eraztun bat izatea, ez?
Bai, hori bai. Bai. Gero beste bi, estatu mailan beste bi bulego daude, eta gainera daudena gaude kudeatuta Eurin izeneko elkartearekin, dela Europa mailako elkartea, beste herrialdetan ere eraztuntzen da. Eta hori oso garrantzitsua da kudeaketa hori, ze guk harrapatzen ditugu adibidez Frantzitik, Erresuma Batutik, Alemanitik datozen hegaztiak, eta informazio hori helarazteko, eraztunketa bulegoa jartzen dira kontaktuan beraiekin, eta orduan informazio hori elkar banatzen da. Eta hau beharrezkoa da, ze hegaztia mugitzen direnez, ezin dugu adibidez nik hemen markatzen badut hegazti bat, matrikula batekin, ezin du matrikula berdinak erabili Alemaniko eraztule batek. Orduan, kudeaketa oso garrantzitsua da eta Europa mailan ematen dugu. Orduan, jarri behar dira zuekin kontaktuan informazio hori jasotzeko? Bai, hori da. Egia esan gaur egun, datu basekin eta internet bidez hori asko aurreratu dela, eta garai batean, eraztuntzen hasi zirenez, karta bidez galdetzen zuten. Hartu dut hegazti zenbaki honekin, eta informazioa nahi dut. Orduan basatzen dizute, noiz eraztundu zen, nun, ze egoeratan, eta informazio datu ezberdinak banatzen dira. Lehen, aipatu duzu, hor parte hartzen duen jendea voluntarioa dela. Nola ikusten duzu hegaztien zaletasuna? Hegaztiak, beste faunaki, beti eduki du pixkat interes gehiago jendearengan, eta voluntaria gara eta formakuntza hau, naiz eta ikerketa proiektuetan barrenatuta egon, edonor parte hartu dezake, edonork ikasi dezake eraztuntzen, baditugu gure taldean beste eraztunle mota batzu, dianak ikerlariak eta parte hartzen dute beraien jakintzarekin, beraz, edonork nahi balin badu informazioa eskuratu dezake, eta voluntario aldetik, zaletasun handia dago eta jendeari gustatzen zaio eta horregatik egiten dugu eraz. Oso goiz esnatzen gara eraztuntzeko normalean, egun sentia baino ordu betelenago horrela hasten gera, beraz pixkat animoa behar da eta zaletasun hori beharrezkoa da, aktibitate hau egiteko. Eta zu adibidez noiz sartu zinen honetan eta zergatik? Nik biologia ikasi nuen, orduan, egia da gazteok pixkat errexago dukiko dugula, eta zaletasun hori askotan gure ikaskuntzarekin eraman da, eta nik karreran zehar interesa hau eduki nuen gaztiengatik, eta daramatzat, 13 urte edo horrela, eraztuntzen, uste da 13 pixka zartzen nahi naiz, eta horrez gain ikerlaria naize bai, orduan tresna hau ere erabiltzen du nire lan profesionalean. Ze ornitologia sailean egiten dut lana, orduan eretzako da voluntario bezala proiektu batzuk eta profesionalki ere proiektu asko. Baina normalean jendea voluntario bakarrik izaten da proiektu hauetan. Aipatu dugun bezala, 75. urte hurrena da urten, eta zerbait berezia antolatu duzue ospatzeko? Bai, urte guztian zehar ospakizun ezberdinak egin ditugu, ze 75 urte ez dira egunero urtero betetzen, espero dugu egun urtetara ere iristea. Eta bai egin ditugu ekintza asko, eta orain daukaguna da, azaroak 1 eta 2 egun horietan daukagu urte hurrenaren amaierako ekitaldia. Azaroak 1ean daukagu egin dugu argazki lehiaketa bat hegazti eraztundutako argazkiekin, eta horren sarriak banatuko ditugu azaroak 1ean, eta omenaldia egingo zaie eraztunle guztiei azaroak 2ean. Azaroak 2 daukagu Donostiako udaletxean ekitaldia, amaierako ekitaldia, eta bertan eraztunlei omenaldia egingo zaie, batez ere 30 urte baino gehiago eraztuntzen ibili diren eta oraindik jarraitzen duten jendeari, eraztunlei. Beraz, ekitaldi hori pixkat amaierakoa izango da, azkenean horrelako proiektuak voluntari esker ematen dira aurrera, eta pixkat beraiei omenaldi txiki hori egiteko ere, bertan egingo zaizkie Donostiako udaletxean azaroak 2ean. Eta, informazio guztia daukagure norbaiten nahi balin badu parte hartu edo informazio eduki, Arantzadiko webgunean, dala arantzadi.eus, edo bestera eraztunle bulegako webgunean, dala ring.eus.
Eta jada egin dituzuen ekitaldietan zer moduz joan dira, zer moduz harrera? Oso ondo, bai, maiatzean ate ireki batzuk egin genituen jendeari erakusteko zer den eraztunketa. Orduan eraztuntzen ari ginen bitartean, ateak ireki ziren jendeari eta jende asko gerturatu zen estatu mailako leku ezberdinetara. Eta gero adibidez, irailean egin genuen lehenengo eraztunle guztiak elkartu ginen Lekarozen, hor Nafarroan. Eta hon ginen asteburu bat gai ezberdinetaz hitz egiten, amankomunean jartzen gauza asko, informazio asko, eta bertan pasa genituen 2 egun asteburua, jendea etorri zen leku guztietatik, bai Kanarietatik eta bai Doñanatik eta bai lekutatik, eta oso asteburu polita pasa genuen hori amankomunean jartzen, ze azkenean interes hori eta jendeak gogotxo hartu zituen asteburu hori. Eta orain gehatzen zaigun azaroka da, pixka da administrazioari ere eskerrak urte hauetan ebai finantziatzeagatik horrelako ekintzak, eta bueno, pixka izango zaren, pixka ekitaldia amaierako ekitaldi hau. Eta aipatu duzun asteburuan, adibidez, ekintza egin ziren? Edukiko genituen ostiraletik igandera izan zen, eta ostiralean hitzaldi batzuk eduki genituen, non talde bakoitza ze eraztunleak askotan taldeetan egoten gara, orduan talde da eraztunle talde bat, adibidez Gipuzkoan ni Gipuzkoarra naiz, eta Gipuzkoan talde badaukagu, orduan proiektu guztiak taldearen barruan egiten dira, eta hitzaldi batzuk eduki genituen, non talde bakoitzak bere esperientzia eta bere proiektuak azaltzen zituen. Eta gero larun batean eta igandean zehar, mai inguru batzuk eduki genituen, mankomunean eta jendearen iritzia jakiteko gai ezberdinen inguruan. Eta igandean ere eduki genuen praktika batzuk, ze hegaztiak harrapatzeko teknika ezberdin asko gaude, eta naiz eta eraztunleak izan, teknika hauek ikasteko beti dago norbait esperientzia asko daukana teknika horretan, bere proiektutan erabiltzen duelako, orduan horrelako praktikak egin genituen eta oso interesgarria izan zen, egia esan. Beraz, asteburu bete-betea, ez? Bete-betea, bai. Eduki genuen bai denbora zerbeza batzuk hartzeko, así que ondo. Bueno, denetarako denbora dago beti. Hori da. Eta, bueno, 75 urte bete dituzu, ez dela gutxi, baina nola ikusten duzu elkartearen etorkizuna? Oso ondo, nik espero dut eungarrenea ere iristea ni pertsonalki, baina bulegoa ere iritsiko da ziur aski, orain oso momentu honean gaude, hori 600 eraztunle baino gehiago hori zerbitzu ematen zaio, azkenengo urtetan oso indarra hartu du bulegoak, eta gero ez da proiektu handiagoak egiten dira, ez live proiektuetan eba irabiltzen da, beste proiektu garantzitsuetan, eta mankomunean jartzen dira proiektu asko, beraz, etorkizuna dauka, egia da, geroz eta voluntariotza, oain gizartean ez daudela leno bezain voluntarioak, eta dauzkagun voluntarioak normalean zaharragoak dira, baina gazte asko sartzen ari dira, emakume asko ere, egia da orain dela 75 urte hasi zirenak gehienak gizonezkoak ziren, eta ere ikusten da gazteetan emakume gehiago daudela, eta nik uste etorkizuna badaukagula, eta hortan jarraituko dugu. Gazteak ikertzen, eta hori. Beraz, errelebo generazionala badago, ez? Bai, pixkanaka sartzen doa jendea, ez igual orain dela, baina uste toi gizarte mailan gertatzen dela, ez? Voluntariotza, leheno pixka gehiago ikusten za, baina badago jendea sartzen dela, eta orduan badaukagu erreleboa seguro. Bueno, Maite, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Ez, hori, informazio guztia dagoela Arantzadiko webgunean edo eraztuntze bulegoko webgunean, dala ring.eus, eta edo beste Arantzadira deitu dezake norbaitek interesa badu, eta edozeinek parte hartu dezake, naiz eta hegazti ez jakin, bertako saioetan eraztunketa jardunaldietan ikasten dugu hori, ikastaro batzuk ere ematen ditugu, informazio gehiago dukitzeko, eta hori, norbaitek interesa badauka, lasai asko deitzeko idazteko korreo bat, eta informazioa ematen zaie jende guztiari.
Eta gero hori, daukagula ekitaldia azaroak 1 eta 2, eta norbaitek ere etorri nahiko balu, ekitaldia irekita dago, jendeari etortzeko, voluntarioak eta eraztunlea joango gara, baina jendeari ere irekita dago, beraz, hori guztia. Bueno, Maite, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ondo segi. Bale, mila esker zuei. Bueno, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, goizean eguzkia jaun eta jabe, hego-haizea eta giro epela izango dugu. Temperatura maksimoak 20 gradutik gorakoak izango dira, leku gehienetan. Kantauri isurialdeko zenbait tokitan 25 gradura gerturatuko da. Egunaren erdiko orduetan, kostaldean haizea mendebal ipar mendebaldera aldatuko da, eta barnealdean haizeak arratsaldean egingo du iparraldera. Arratsaldea aurrera joan ahala, hodeiak ugarituz joango dira. Iparraldetik hasita eta egunaren amaieran euri apur bat izango du, batez ere kantauri isurialdean. Asteartean ipar ekialdeko haize fina ibiliko da, eta giroa freskoa izango da nonahi. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsi eta 16 edo 17 gradu ingurukoak izango dira. Iparraldean zerua oso hodeitsu egongo da, eta euria egingo du, batez ere egunaren lehenengo partean. Hegoaldean zerua tarteka hodeitsu egongo da eta han egin dezake euria, baina soilik egunaren hasieran. Egunaren amaieran ateri eutsiko dio denean eta hodeiak gutxituz joango dira. Eguerdion, zer modu zibilbidea gustatu zaizue? Azkeneko hilabeteetan lanaren emaitza ikusi ahal izan duzue, baita Zangotzaraino euskararen eta ikastolen alde egitera etorri diren milaka lagunak ere guztion artean Zangotzak pizten ari gara. Goizeko bigarren ekitaldi honetan, herriko leku adierazgarri honetan bildu gara. Karmengo komentua bezala ezagutzen zen eta gaur egun Zangotzako entzutegia eta musika eskola dugu. Esan dut leku adierazgarria dela, baina ez bakarrik bere klaustro ederragatik edo hemendik ateratzen diren musikari adimentzuengatik, baizik eta Karmengo komentuaren sukaldean familia ero eta ameslari batzuen bizi proiektua jaio zelako. Zangotzako ikastola edo Rincón del Carmen kooperatiba hain zuzen ere. Gure historioa hemen sortu zen eta Nafarroa oinez honetan gure historioaren lehenengo pasartera bueltatu nahi izan dugu. Gure hastapena gogoratu nahi ditugu beraiek. Garai horretan oraindik ez zekiten, baina ipuin luze baten historioa hasi zuten. Zangotzako ikastolaren izenean lehenengo pasarte horiek idaztera animatu ziren protagonistak, hau da, lehenengo juntakideak eta haien senideak omendu nahi ditugu. Batzuk ikastolako lehenengo junta eratu zuten, beste batzuk ordea etxea administratzen eta seme-alabak zaintzen geratu behar ziren, baina guztien artean eta auzolanean Zangotzako ikastola sortu zuten. Haien seme-alabak euskaraz hasteko apustua egiteagatik, harresiak apurtzeagatik eta batez ere Zangotzaldean euskaraz sustatzeagatik. Zein leku ezin hobea familia hauei eskerrak emateko. Zuek ikastolaren lehenengo urratsak eman zenituzten, proiektu bat piztu zenuten eta guk jarraipena ematen ari diogu eta ematen jarraituko dugu. Piztu.
Estos homenajeados fueron los que dieron comienzo a este cuento, precisamente la primera junta y sus parejas, por vosotros y vosotras que estamos ahora aquí. Seguimos construyendo el sueño que empezasteis. Primeros miembros de la Junta y familiares de Sangotzako ikastola. Sangotzako ikastolako lehenengo fundakideak eta zengideak. Maria Altuve Gazetabeitia eta Jose Javier Abadia Espira. Ana Landa Loret eta Juan Pedro Arandería García. Angelines Armendari Pérez eta Jose Miguel Arraiza Pagola. Carmen Zubital Sevillano eta Jose María Bandrés Pérez Ezenean Lele Bandrés Alaba. Merce Elizalde Otil eta Fernando Erdozain Prieto. Josefina Jiménez Muñain eta Andrés Ibáñez Goñi. María Ángeles Mugeta eta Enrique Jugan Moneva. En su nombre, Jessica Pedro Caseta. María Rosa Campos Gaitizo eta Francisco Javier Vital Sevillano izenean Miren Javier Vital bere alaba.
Argozki eta Antonio Carlos Barraldo. Mariteko Barruti Zarriatu eta Francisco Javier Plaza Alfaro.
Argizagiak argitzen dizu, gaia zohardi denian. Argizagiak argitzen dizu, gaia zohardi denian. Ene maitia ikusi dizun, dantzan plazaren erdian, izar batek bezala argitzen zizun, beste oroen artean. Nora nahi joan adin ene bihotza zurekin, nora nahi joan adin ene bihotza zurekin, deskantzurik bat ere ez duten egazterakunekin, non ez dutxuda naizinean zure begi etxerrekin. Ilea zuri begiak bez, nik zu maitezuk nien, ilea zuri begiak bez, nik zu maitezuk nien, nik zu maitezuk nien, ene maitia berenez, kambiazik edezein eta ni maita bihotez, nik zu maitezuk nien, ene maitia berenez, kambiazik edezein eta ni maita bihotez. Eskerrik asko Nora Bezbatza emanaldiagatik eta Zangotzako ikastolako ikasleak zoragarria izan da eta esker bereziak Arantza Villanuevari eskatzen diogun bakoitzean hor egoteagatik eta bere arteaz gure emanaldiak edertasunez betetzeagatik. Urtebete igaro da Andramari ikastolaren eskutik lekukoa jaso genuenetik, Nafarroako oinez esperientzia aberasgarria eta ahaztezina izan da, eta orain Paz de Ziganda ikastolari dagokio bide hau hastea. Beraz, igo daitezela oholtzara Paz de Zigandako ordezkariak Iñaki Erroz zuzendaria eta Maider Nuin lehendakaria, Zangotzako ikastolako Nagore Oriak zuzendaria eta Carlos Arteluz lehendakaria. Nafarroako ikastolen elkartearen izenean Elena Zabaleta lehendakaria eta Josu Zegaraz zuzendaria. Antolatzeko ardura hartu genuenean oso argi izan genuen Zangotzako ikastolako ipuina nahi genuela ahoan. Familia ausart eta ameslari batzuek hasitako ipuina eta kapitulo ezberdinez horditzen joan garena. Nondik gatozen eta nora goazen jakitea garrantzitsua baita. Este año hemos tenido la oportunidad de escribir un nuevo capítulo que hemos creado en Auzolán y en la comunidad y que nos ha cohesionado y fortalecido como Ikastolas. También hemos sentido el apoyo del resto de Ikastolas y todo esto ha avivado el fuego que se encendió hace 46 años. Ahora ha llegado el momento de poner fin a este bonito capítulo. No dudéis que seguiremos escribiendo, pero ahora es el momento de pasar el testigo.
ikastolako familiek eta langile duen lan guztiarekin. Es de admirar el trabajo que han hecho los trabajadores y trabajadoras, familias de Zangotzako ikastola. Zuen ikastolaren tamainan kontuan hartuta, urte osoan eduki zuen implikazioa, eta ahalegina ikusita, harro egotekoa da bai. Gu piztu gaituzue. Badakigu batez ere azken egun hauek zaiak izan direla, baina lortu duzue. Eta zuei esker hemen gaude, beraz mila esker. Eta orain, guri dagokigu. Hemendik eskerrak eman nahi dugu nieri eta jada lanean, zaudeten eta egongo zareten pertsona guztiei. Zuen parte hartzearekin posible egiten dugu euskararen eta euskal kulturaren aldeko eskaintza hau. Nafarroako 15 ikastolen ordezkari gisa, lekuko hartu eta Euskal Herri osoan euskarazko hezkuntza bermatzeaz aparte, egunerokotasunean euskaraz bizi ahal izateko lana egingo dugu. Mila esker eta gozatu eguna. Ikusi dugu lekukoa esku berrietan dago eta bat Zigandako ikastolak zainduko du hemendik aurrera. Beraz, heldu da momentua Nafarroa oinez 2024ko ekitaldiari agur esateko. Orain urtero bezala otamen goxo bat izango dugu hemen klaustroan iparlaren eskutik. Egunaz gozatzea besterik ez zaigu gelditzen. Mila esker guztiei etortzeagatik eta datorren artean Atarrabian ikusiko dugu elkar. Piztu ikastolak eta piztu Nafarroa oinez. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.